Udalen eskumenen zerrenda zehatza jasotzen du Jaurlaritzaren proiektuak 37 dira guztira, batzuk guztiz berriak, enplegua, ekonomiaren sustapena edo barne merkataritza esaterako. Espainiako gobernuaren araudiak baino ahalbide gehiago ematen die Euskadiko udalerriei egitasmo honek eta eskumen horiek babesteko tresnak proposatzen ditu. Zerbitzuak eman ahal izateko udalek dirua behar dute eta legeak finantziazioa bermatu nahi die. Estraineko aldiz, hitza esezik botoa ere izango dute Herri Dirubideen Euskal Kontseiluan, udalei dagokien gaietan behintzat, udalek 3 eserleku izango lukete. Lurraldeetako pareko organoetan ere udalek parte hartzea proposatzen du lege asmoak, baita zerga politika zehazteko koordinaziorako organoan ere. Euskadiko udal legearen proiektuak herritarrek parte hartzeko tresnak arautzen ditu, herri galdeketak esaterako udal herriarentzat garrantzi berezikoak diren gaietan. Proiektua 3 foru aldundiekin eta udelekin batera egindako lanaren ondorioa dela azpimarratu du Josu Erkoreka bozeramaileak. Euskal Erakunde Sistemaren nukleo gogorra osatzeko aukera egiazko eta partekatua dugu aurrean. Eta gainera, berezko esparru bereizi batez egiteko aukera ere badugu. Espainiako gobernuaren gehiegikeri birzentralizatzaileei aurre eginda. Testua legebiltzarrera bidaliko du Jaurlaritzak gaur arratsaldean, udal hauteskundeak baino lehen onartzea espero dute. El Consejo de Gobierno ha aprobado en su sesión de hoy el proyecto de ley